Kaleak berriz hartuko ditu bihar euskalgintzak Nafarroan korrika igaro eta gutxira, baina bestelako aldarte batean. Izan ere, sumindura eragin dute Nafarroako administrazio publikoko merezimenduen dekretuak eta pai ingelesez irakasteko sistema indartzeko erabakiak eta bien kontrako aldarria ostenduko dute. Oraindik tramitazio fasean dago lehenengoa, baina araudi horren arabera, euskara merezimendu izango da Nafarroako zenbait eremutan eta hori ere ez beste zenbaitetan. Egoera hori salatzeaz gain eztabaida bestelako parametro batzuetara eraman behar dela eskatuko du kontseiluak eskubideenera hain zuzen ere horixe nabarmendu zuen behintzat Paul Bilbao idazkari nagusiak mobilizazioaren aurkezpenan eta lelora ere ideia hori eraman dute herritarrak ez gutxietsi eskubideak guztiontzat. Arratsaldeon guztioi, biharko mobilizazioaz meritu ez administrazioan euskarak eskubide behar duela aldarrikatuko dute Iruñean. Bairi buruzko eztabaida betean UPN baino are atzerago joan dela ohartarazi dio kontseiluak gobernuari gainera Paul Bilbao. Aurreko ostegunean Nafarroako parlamentuak pairen ereduan hartutako erabakia. Hitz batera ekarri behar badugu, iruditzen zaigu, hau berdintasunaren kontrako beste kolpe bat, beste eraso bat dela. Gu nahi dugulako, eta hortan saiatzen ari gara, euskaren inguruko eztabaida hau beste parametro batzuetara eramatea. Hitz egiten ari gara kohesio sozialaz, hitz egiten ari gara berdintasunaz, eta hitz egiten ari gara justiziaz. Eta iruditzen zaigu horrexegatik, aurreko ostegunean Nafarroako parlamentuak onartutakoa horren kontra doala. Eguneko lerroburekin jarraiki Bilboko hilketen susmagarria ertzenetan dirua desagertu zen gizon horien kontu korronteetatik. Gasteizko ikusgune LGTBI+ fobiaren behatokiak, homofobiaren kontrako Kataluniako behatokiak eta Espainiako transplataformako arbidez esan dute. Kezka eta sumindura sortu dietela Bilboko hilketek gertatutakoa gaitzetzi dute eta gune seguruak eskatu ez LGTBI+ kolektibarentzat estigma eragileak direnak. Auziaren arreta gunea hiltzailearen estrategian jartzeko eskatu dute eta hildakoak ez biktimizatzeko esan bezala LGTBI+ kolektibaren alde lan egiten duten elkartek kezka agertu dute Bilbon gutxienez 4 gizon homosexualen kontrako eraso hilgarrien aurrean eta E28 Bizkaiko koordinakundeak manifestazioa deitu du maiatzaren 17an LGTBI fobiaren kontrako egunean. Horrez gain Donostiako feministek erakundeen babesa eskatu dute, abortuaren aurkako protestak debekatzeko. Donostiako bilgune feministak eta Amara Gros eta Morlan Sauzoetako talde feministek salatu dute, Estatu Espainolak abortuak egiten dituzten zentroi jazarpena egitea debekatu duen arren, talde ultrakatolikoek maiatzaren 7ko manifestazioa deitu dutela Donostian, Rezar no es delito lelopean eta prozesioan Askabide klinikaraino joateko. Apirilaren 2an ere horrelako protesta bat egin zuten eta mota horretako jazarpena debekatzen duen legea 10 egun beranduago onartu zuen senatuak, zeinaren arabera eraso horiek 3 hilabete eta urtebete arteko kartzelarekin edo komunitateko lanekin zigortuko dira. Hala feministek erakundei ekitaldia egin ez dadin neurriak hartzeko eskatu diete legeari jarraituz. Bestaldetik, asteazkenean eten zuten Sanferminetako afixa hautatzeko bozketa udaltzaingoak iruzur zantzuak atzeman. Ostean udaltzainen txostenaren arabera, susmagarriak ziren botoak arakatu zituzten eta horietatik ia guztiak ez zituzten nortasun agiri horien jabeek eman. Iruzurra argitu da baina berriz ere martxan jarri dute jaiak iragarriko dituen kartela hautatzeko prozesua arratsaldeko 3etan hasi eta gauerdira arte bozkatu ahal izango da. Astelehenean jakinaraziko dute zein izango den aurtengo jaiak iragarriko dituen afixa. Iruñeko udaltzaingoak ostegun goizean eman zuen kartela aukeratzeko prozesuan atzemandako irregulartasunen berri joan den asteburuan eta asteazkenean bertan ortegi jakin batzuetan kartel beraren aldeko hainbat boto pilatu zituen zerbitzu informatikoak eta datu horiek udal webguneak kudeatzen dituen Animsa enpresako teknikarien susmoak piztu zituen. Hala baieztatu zuten ia kasu guztietan norbanako batzuen izena eta nana erabiliz beste norbaitek eman zituela bozka horiek beti afixa beraren alde. Hori ikusita boto irregular guztiak baliogabetzeko eta bozketa berrabiarazteko erabaki hartu dute udal ordezkariek.
Gauerdia pasatu arte egun da bart bilduta, Frantziako alderdi sozialistaren kontseilu politikoa alderdiaren zuzendaritzak Frantzia intsumisoarekin eta ezkerreko beste alderdi batzuekin ekaineko parlamentuko hauteskundeetarako adostutako akordioa bozkatu behar zuen eta luze jo zuen eztabaidak 5 ordu baino gehiago iraun baitzuen. Azkenean ordea kontseilu politikoak berretsi egin du akordioa. 167 ordezkarik bozkatu dute alde, 101 kontra eta 23 abstenitu egin dira. Adierazi dutenez, bozketa honek esaten du zer espazio politikoak diren ezkerrekoak eta ez Frantziako presidente Emmanuel Macronen aldekoak. Presidentetzarako hauteskundeen ondoren egindako ahaleginaren fruitua da akordioa eta halaxe berretsi dute ideia hori. Ezkerreko alderdiak bigarren itzulitik kanpo geratu ziren berriro eta bigarren itzulian Macron eta Marine Le Penen artean aukeratu behar izan ostean Jean-Luc Mélenchon parlamenturako bozei begira ezkerreko fronte bat osatzeko lanetan hasi zen. Duela hilabete batzuk ezinezkoa zirudiena bete egin da orain eta herri batasun ekologiko eta sozial berria izena izango du. Maiatzaren batean osatu zuten koalizioa, ekainaren 12an eta 19 egingo dira sinaturako eta Asamblea Nazionalerako bozak Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Eta lerroburuekin amaitzeko kiroletan, sadarroi baino isiago egongo da denboraldiaren ondarreko neurketetan. Izan ere osasunaren zale talde indargorrik jakinarazi du, ez dituela datozen neurketetan armaietatik jokalariak animatuko. Bart argitaratutako ohar batean eman du erabakiaren berria aitortuz zaila izan dela ura erabakia bera hartzea taldeko kidek argitu duten, arrazoi jakin batengatik erabaki dutela animatzari uztea. Indargorriri 106 isun jarri dizkiote oraingoz, armaietan zutik izateagatik hain zuzen ere egiatan indargorrik susmoa du isunak 106 baino gehiago izango direla datozen asteetan gehiago ailega litezke oharrean azaldu dutenez. Hala, klubak neurriak hartzeko zain dira, izatez jarraitzaile taldeak aspaldi du eske bat ahotan osasunako jokalariak espresuki zutik animatzeko moduko armaia bat nahi dute, libreki zutik egon ahal izateko diotenez espero dute konponbide horiek datorren denboraldirako izatea martxan bien bitartean, baina kideen animo oihurik ez da adituko hegoaldeko armaian. Bada iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, meritu ez, administrazioan euskarak eskubide behar duela aldarrikatuko dute bihar Iruñean, bairi buruzko eztabaida betean UPN baino are atzerago joan dela ohartarazi dio gainera kontseiluak gobernuari. Egoera hori salatzea zain eztabaida bestelako parametro batzuetara eraman behar dela eskatu du kontseiluak. Eskubideen parametroetara hain zuzen ere horixe nabarmendu zuen Paul Bilbao idazkari nagusiak mobilizazioaren aurkezpenan eta lelora ere ideia hori eraman dute herritarrak ez gutxietzi eskubideak guztiontzat. Aurreko ostegunean Nafarroako parlamentuak pairen ereduan hartutako erabakia. Hitz batera ekarri behar badugu iruditzen zaigu, hau berdintasunaren kontrako beste kolpe bat, beste eraso bat dela. Gu nahi dugulako, eta hortan saiatzen ari gara, euskaren inguruko eztabaida hau beste parametro batzuetara eramatea. Hitz egiten ari gara kohesio sozialaz, hitz egiten ari gara berdintasunaz, eta hitz egiten ari gara justiziaz. Eta iruditzen zaigu horrexegatik, aurreko ostegunean Nafarroako parlamentuak onartutakoa horren kontra doala. Esan bezala erabaki larria iruditzen zaigu. Gure ustez, gobernuak badaka funtzio bat, badaka lan bat egitekoa. Eta lan hori da berezko hizkuntza sustatzea. Eta gaur egun, oraindik milaka gazte derrigorrezko hizkuntza amaitzen dutenean, ez dakate Euskari buruzko inolako noziorik. Euskara erabat arrotz egiten zaio, berezko hizkuntza arrotz egiten zaie. Errealitate horren aurrean, ingelesa baliatzea, bai, nolabait horri aurre egiteko deitoragarria iruditzen zaigu. Bestetik udalerri euskaldunen eguna seguran egingo dute, maiatzaren 14an herri euskaldunen garrantzia azpimarratzeko egitarau zabala osatu dute, eta batzarra ere egingo dute udalerri euskaldunen ekarpena festa giroan ikustaraztea eta aurrera begirako erronkak nabarmentzea. Xede hori hartuta egingo du UEMak udalerri euskaldunen eguna seguran, bihar 8 atzo aurkeztu zuten UEMako lehendakari Iraitz Lazkanok, koordinatzaile Miren Segurolak eta Segurako alkate Izarra Urdaietak.
Euskal Herrian 175 bat udalerri euskaldun daude, alegia biztanleen 170 baino gehiago euskaldunak direnak, guztien bilgune izango da segura Lazkanoren hitzetan. Eta gaizlatuta berriz Espainiako zerbitzu sekretuek aitortu egin dute, Citizen Labek eginiko Euskal Herriko eta Kataluniako politikari, kazetari eta ekintzaileen zerrendako geikide inguru espiatu zituztela. Zenbait hedabidek argitaratutakoaren arabera, Kataluniako presidente Pere Aragones dago horien artean, ez dute zehaztu ordea presidente ote zen zelatatu zutenean, Espainiako Kongresuko gastu ezkutuetarako kredituen kontrolerako batzordaren lehen bilkuran eman die informazioa zeneko zuzendari Paz Estebanek bertan parte hartu duten 10 diputatuei. Alderdi independentistek eta Unidas Podemosek berretsi duten beharrezkoa dela ikerketa batzorde bat eratzea. Esteban izan da sekretu ofizialen batzordean hitza hartu duen lehen goi karguduna 4 ordu iraunduen bileraren protagonista nagusia izan da hura beraz, ari galdegin dioten diputatuekin batera. Haiek boligrafoa eta papera eskuan entzun behar izan dute adierazpena, ez baita baimentzen batzordera gailu elektronikorik sartzea bileraren ostean, baina haserra izan da nagusi indar independentistetako ordezkarien artean. Bilkurara sartu aurretik gainera halaxe mintzatu ziren Gabriel Rufián, RCren Kongresuko bozeramailea eta Mertxe Ispurua Euskal Herria Bildurena. Hola, señora Esteban. ¿Teme, por supuesto? Buenos días. Gracias. ¿Qué espera el señor Rufián de esta comisión? Nada. Nada de nada. Nada de nada. Nada de luz. Es que no se puede decir nada. O sea, entonces no espero nada. Decir dentro sí pueden decir. Sí, pero es absurdo. Bueno, yo creo que todos y todas de los que están ustedes aquí estarán de acuerdo conmigo que es absurdo ir a una comisión sin cámaras en la que además después no se puede decir nada de lo que ha pasado dentro. En principio no tenemos depositadas grandes esperanzas en esta comisión, que es secreta, todo lo que se diga allí sigue siendo secreto, con lo cual la virtualidad y la utilidad de este tipo de comisiones pues está por ver. Es la primera vez que vamos, iremos, escucharemos lo que nos dicen y en función de eso valoraremos la situación. Pero ¿Qué pregunta van a hacer? Bestaldetik eta lerrobuetan aipatu dugunez, Bilbon hil dituzten gizonezkoen ustezko hiltzaileak bere burua entregatu zuen atzo arratsaldean Ertzaintzaren komisaria batean. Zenbait hedabidek zabaldu zutenez, Irungo komisarian aurkeztu zuen bere burua gizonak, bere kontrako karguak ukatu zituen eta ikerketan laguntzeko presta agertu zen. Ertzaintzak ez du halakorik baieztatu, ez da gezurtatu ere. Ordurako zenbait hedabidek emana zuten hilketen ustezko hilaren identitatearen berri eta haren argazki bat ere ez zabaldua zuten. Gizon homosexualen hilketak salatzeko, Gasteizko 28 koordinadorak elkarretaratza ditu du gaurko, aurrean izango gaituzue zuen indarkeriak ez du lekurik gure auzo eta herrietan lelopean, arratsaldeko 7etan Andramari Zuriaren plazan era berean, hilaren 17an manifestatzeko deia zabaldu dute LGTBI fobiaren kontrako egunean bertan. Egun horren aitzakiaz gainera Gasteizko udalak sentsibilizazio kanpaina bat abian jarri du. Hauts dezagun sexu eta genero araua eta amai dezagun diskriminazioarekin lelopean. Estilana olankideak emango dizkigu xehetasun gehiago jarraian. Gasteizko udalak hainbat jarduera antolatu ditu homofobiaren, lesbofobiaren eta transfobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira hilaren 7tik 24 bitartean. Horren baitan, sentsibilizazio kanpaina bat jarri du abian genero eta sexu aniztasuna goraipatuko duen eta LGTBI fobiari aurre egingo dion hiria aldarrikatzeko. Homofobiaren, lesbofobiaren eta transfobiaren aurkako nazioarteko eguna izango da maiatzaren 17an eta Gasteizko udalak sentsibilizazio kanpaina bat abian jarri du. Hauts dezagun sexu eta genero araua eta amai dezagun diskriminazioarekin da aurten aukeratu duten leloa. Eta LGTBI fobiari aurre egiteko egingo dion hiria eraikitzeko helburua du ekimenak. Horretarako, besteak beste, ikastaroak, tailerrak eta hitzaldiak antolatu ditu hilaren 7tik 24 bitartean. Horien artean, June Fernandez kazetariak eskainiko duen Amatasun Bolloak konferentzia edo Abel Uete aktivista eta gizarte langilearen que levanten la mano las desviadas ikastaroa nabarmendu dituzte. Era berean, spot bat sortu dute kanpaina iragartzeko. Humorez jartzen du zalantzan sexu eta genero araua kanpainaren iragarkiak, baina ez du agindu hori hausten duten pertsonengan jartzen ardatza. Hain zuzen ere, horri buelta eman eta heterosexuala izatea eta gizon eta emakume etiketen barruan egokitzea bihurtzen ditu arraro. Gauza bat esan behar dizuet. Heteroa naiz. What? Ba hori, heteroa naizela.
Badakit zaila egingo zaizuela ulertzea, eta igual ez ustean harrapatu zaituztet, baina heteroa naiz. Aldiz Donostiako feministek erakundeen babesa eskatu dute abortuaren aurkako protestak debekatzeko. Apirilaren erdialdetik Estatu Espainolak abortuak egiten dituzten kliniken aurkako jazarpena debekatu zuen. Hala ere, talde ultrakatolikoek prozesioa antolatu dute larunbaterako Donostian eta feministek erakundei ekitaldia egin ez dadin neurriak hartzeko eskatu diete, legeari jarraituz. Ekonomia arloko gaietan berriz herri ekimen legegilea parlamentura iritsi bezala amaitu da. Baldintzarik gabeko oinarrizko errentari ezetz esan dio Eusko Legebiltzarrak, EAJak, PSek, PP Ciudadanosek eta Voxek proposamena aintzat hartzaren aurka bozkatu dute bart. Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosik aldeko botoa eman dute eta gizarte politiken eztabaida sakonagoa eskatu dute. Bigarren aldia zen halako ekinaldi bat osoko bilkuran bozkatzen zutena, baina oraingoan ere ez dute onartu eztabaidatua izan dadin. Bozketa amaituta, 26 boto alde, 47 kontra, beraz ez da aintzat hartu herri ekimena. Aukera erabakigarria dugu Euskal Autonomia Erkidegoaren lege garapenerako. Administrazio publikoek ordainduko leuketen diru sarrera proposatzen du. Baldintzarik gabe eta banaka. Gure erkidegoan bizi diren pertsona guztientzat. Legebiltzar honek eztabaida eta erabaki funtsezkoak hartzeko aukera du esku artean etorkizunerako. Administrazio publikoek, herritar guztiek bizitza duina izateko behar dituzten baliabiekin kontatzeko duten eskubidea bermatzea. Oinarrizko errenta exigitzen du zerga beste moduan egitea, non gure gizartean gehien dituztenek gehiago ordaindu behar dutela. Gaurko eztabaida orain arte legegintzaldi honetan eman den eztabaida interesgarri eta garrantzitsuenetariko bat dela esatera ausartuko naiz. Herri ekimen legegile bat eta 22.000 pertsonek baino gehiagok babestu duten proposamen bat eztabaidatzea dagokigu. 1983tik Kongresuan aurkeztu diren ILP guztiak atzera bota dira. Denak. Frackingarena eta beste hainbat atzera bota dira. Bestaldetik Labek esan du Eusko Jaurlaritzak hezkuntzarako egindako lanpostu eskaintza ez dela nahikoa. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak aurtengo lan eskaintza publikoen berri eman zuen astelehenean eta horretara 6.300 lanpostu baino gehiago eskainiko dituztela iragarri zuen. Lab sindikatuari ordea ez zaizkio nahikoa iruditzen eta nabarmendu du estrukturalak diren hainbat lanpostu ez dituztela aterako lan eskaintza publikoetara. Bart hori salatzeko protesta egin zuten beken aurrean ikastetxe publikoetako langilentzat benetako kontsolidazioa exigituz. Hezkuntza saila EAEko eskola publikoko ikastetxe guztietako zuzendariekin bilduta dagoelako eta Labetik uste dugulako ez dela nahikoa hezkuntza kalitateaz eta egitasmo ez hitz egitea, gero errealitatean ikusten dugunean, adibidez orain egin den lan eskaintza publikoa ez dela nahikoa. Uste dugu Labetik interinitatearekin arazo handi badagoela, 13.000 langile baino gehiago dire interinoak, eta horregatik ez nahikoa iruditzen zaigu 3.000 lanpostutako egin den eskaintza hori kontsolidatzeko. Uste dugu interinatea arazo handi dela lanpostuak egonkortu ahal izateko eta proiektuak garatu ahal izateko, eta horregatik salatu nahi dugu hilabeteko epea izanik negoziaketarako hezkuntza sailak negoziaketari atea itxi izan astelehen honetan alde bakarrez lanpostu kopuruak eskainiz.
Ordea prekarietatearen aurrean lan baldintza duinen aldeko aldarreak nagusitu dira azken hilotan, izan ere bizi dugun testuinguru malkartsuan lan gatazkak nagusitzen dabiltza eta esaterako hainbat dira greba ezberdinetan murgilduta dauden beharginak. Novaltia, Alkonza edo E-Mobility enpresetako gatazkak eta antzekoak begibistan, 11 telebista kalera atera da gaurkoan Bilbotarren iritzia jasotzeko Aiara Durreta. Langile gehienek erosteko ahalmena galdu dute eta langile askok gainera lan hitzarmenak berritzeko dituzte, baina horiek eguneratzeko zailtasunak dituzte, hala lan gatazkak ugaritu dira. Esaterako, Irizar taldeko E-Mobili lantegiko langileak greba mugagabean daude eta lan baldintza duinak aldarrikatzen dituzte besteak beste. Soldata duinak, lan gatazkak, lan hitzarmenak, prekarietatea erdigunean dauden gaiak dira. Hainbat arazo eta hainbat galdera, baina zer uste dute bilbotarrek horien inguruan? Zalantzak argitzeko 11 telebista kalera atera da. Lan egiten duzu? Bai. Pozik zaude zure lanarekin? Beno. Beno hori zer da? Batzuetan bai, besteetan ez. Trabajar no trabajo ahora. Ah, no trabajas. Pero ¿Y te gustaría trabajar? Sí. No trabajas porque no puedes, ¿no? No, igual no encuentras trabajo. No, estoy apuntado ahí en lo de desempleo y no me sale nada. Bai, baina ez da. Orduan zaila dago egoera, ez, bilatzea. Bai, neku gatz. Eta gainera batzutan, kontratuak ez dira ona, gutxi ordaindu. Gutxi ordaindu bai betiko, hori beti izan da honez, osea que... ¿Trabajas? No. ¿Y te gustaría trabajar? Sí. Entonces no trabajas porque no puedes, ¿no? La situación no te lo permite. Exactamente. Eta jende asko dauka behin-behineko lana, hori ez da konpondu, eta bai horrela gaizki goaz. ¿Estás contento con tus condiciones laborales? Más o menos. ¿Sí? Más o menos. ¿Y qué le dirías a tu jefe? A mi jefe, yo amo a mi jefe. Egiten naizela lan prekario batean, erizaina naiz, osasun publikoan orduan badakiten naizela prekarioa, baino bai aldaketak ikusi diala azkeneko urtetan edo COVID eta gero, bai ikusi dia neurri. Greba mugagabean daude, haien eskubideen alde, nola ikusten duzu hori? Beharrezkoa, bai. Zan ere prezioek igotzen jarraitzen dute, baina soldatak berdin, ezta? Bai. Gazta ekimenak badeki bere potentzialidadea, baina ikusi da erantzun instituzionalagaz ez da gula lortu gure prekarietate egoeratik urtetia. Eta kulturan asteburu honetan ere bada zer ikusi eta zer entzun gure agertokietan, geroz eta gehiago dira gurean ospatzen diren emanaldiak eta horren bestez, agenda bero dator hemen asteburuan izango diren zenbait kontzertu bideo formatu laburrean. Asteburuko musika agenda. Ez dut aztu izan ginena, zeruko izarrak kontatzen, iluna barrari begira, itxasoari abesten, ondo gordea dut memorian, ikasi genuen erortzen, munduaren beste aldean, egunak argitu zuen. Maiatzak 6, ostirala. Asteburuko musika agenda Zarautzen abiatuko dugu. Arratsaldeko 8etan eta Modelo Aretoan Madeline eta Sofa taldeak ariko dira zuzenean. Azpeitian San Agustin kulturgunean Losara Fontan eta Amorante so ikuskizuna tauleratuz. Blastin, Nafarroan, Zeker eta Wood Strings Klinker Tabernan gabeko 10etan. Hondarbian, Silozibene aretoan gabeko 10etan ere, Slip eta Biafara. Ordiziragoaz, Delikatu Zantzokian, Search eta Esanezin, honakoan, banda formatoan eta arratsaldeko 7etan. Eta amaitzeko Andoainen Bastero kulturgunean, Mar Ribot eta Ceramik Dog taldea eta Muskulo, arratsaldeko 7etan. Badakizu zer datorren, bilatu zaitut aspaldi honetan, gordetzen ginen tokian.
Ostiraleko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara ikusi eta ikasi 1989an 3 aeroplano, 1990an urte bakar bateko tartarekin kaleratu zituen Deriun Tremens taldeak bere estudioko lehen bilan uzteak eta 32 urteko etenaldiaren ostean heldu da orain 3. hor dago. Berez 1991an eman zuten amaitutzat ibilbidea, baina taldekide izan zuten Inigo Muguruzaren heriotzaren harira Bilbon antolatutako omenaldi kontzertuan elkartu ziren berriz, duela 2 urte eta lokalean sartuta egon dira geroztik. Atzo bertan kaleratu zuten hor dago diskoko 3. aurrerakina, Aio izena du, eta kantu horrexekin agurtuko zaituztegu gaurkoan. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez urradetik hauek izan dira eguerdiak guran gaurutzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian asteburuan izan. Taburetean jarri ostean Azteko ronda eder bat eskatu Leizterraziko gara eztabaidan Denok denetaz dakigu Baina inork ez gauz bat Noiz aziko garen ahotza altzatzen Denok batera Zer izango da oraingoan Preokupatzen hasi naiz Aio, lasai Gelditzen alzaizu zerbait Zertokatzen da hurrengoan Bombay edo Shanghai Aio, lasai Barra guztia zuretzako nahi Zorrazo hori probatu beharko da Zubiaren zazpitxerdietan